Gauza bat da jakitea eta beste bat ezagutzea. Maitasuna adibidez ez dakigu. Maitasuna bizi egiten dugu eta ezagutu. Eta berdin tristura eta bizipoza, indarra eta nekea, edo eskerrona eta amorrua. Euskal Herritar guztiok dakigu dispersioa badela eta Euskal Herritar gehienok dakigu dispersioa zer den. Euskal Herritar askok, gainera, badakite etxekoren bat edo lagunen bat Frantzia eta Espainiako kartzeletan sakabanatuta edukitzea zer den. Eta behin hori bizi izan duenak edonon ezagutzen du dispersioa. Ezagutzen du, adibidez, urte zaharreguneko poteoan aita baten begira dago ibelean. Ezagutzen du osaba baten pausu neketsuan ostiral batean poltsarekin autobusaren zain dagoela. Ezagutzen du neba baten larritasunean kontatzen dizunean arreba hilabetetan daukatela isolatuta. Edo ezagutu dezakezu baita ere preso baten gutunean idazten dizunean ezin izaten duela lorik hartu bizitatik amona etxera onik ailegatu dela ziur dakien arte. Espainiako eta Frantziako gobernu arduradunek jakinaren gainean eragindakoak dira euskal presoen zigor gogorrak gogorragotuz eta haien lagunak eta etxekoak ere zigortuz. Kasu askotan gainera 20 urtetik gorako zigorrak izaten dira. Horrek haien etxekoengan eta haien lagunengan dakarren xahutze ekonomikoarekin eta pilatzen doan samarekin, gorputzean, buruan eta bihotzetan. Euskal presoei legez dagokie euren etxetik gertuko kartzeletan biltzea. Gizalegez dagokie euren etxekoengandik gertu egotea eta bakelegez dagokie euskal herritar guztiongandik hurbil egotea. Denon egin beharra da. Denok behar dugu eta denon artean egin dezakegu. Merezi dute, merezi dugu, merezi du.